memoria historikoa berreskuratzeko egin diren mota guztietako ekimenak daude, milaatik gorakoak izan dira azken urteotan, beraz ekintza eta ekimen ugari egun dira Gipuzko mailan eta laurden batek baino gehiagok foru aldundiren diru laguntza babesa jaso du. Gaur onartu diren laguntza hauek biktimen eskarei erantzuteko interesaren eta erakundearen eta gizarte zibilaren arteko lankidentzaren erakusgarri dira. Gainera, oraingo honetan berrikuntza gisa nazioteko gomendioak jarraituz emakumeen eskubideen urraketei buruzko ikerketa egitea erabaki da eta getatutakoak datozen belanualdi ere transmititzeko lerro berezi bat ere abian jarri dugu. Deialdia en el cartel y con estas ayudas queremos contribuir a ese trabajo apoyando a ayuntamientos y a las asociaciones del territorio de Guipúzcoa que hacen en este sentido un trabajo ejemplar. La verdad, la justicia y el reconocimiento de las víctimas, de todas las víctimas, es imprescindible, y así lo entiende este equipo foral, para construir un relato compartido del pasado y construir, desde luego, una democracia mucho más fuerte.